zarete zuek? Bueno, gugera judendiko momotzorroa eta joaldun taldea. Hemen gaude zain judimendi gure uzoan, korrika etortzea. Eta korrika llegatzen denean, bateako gera momentuan lehenago. Eta ja, kilometro pasata, hartuko digu lekukoa, eta omenaldi txiki bat korrika eta euskararen alde. Oso ondo, gustatzen zaizue zuei horrelako jaietan parte hartzea eta euskararen alde imaginatzen dut ere bai, ez? Bai, askotan ikusi dituzu eta gustatzen zaizue, ez? Bai, ja, joan ginen lehenengo kilometrotara, Trebiñura, oso polita izan zen, jende izugarri, nahiz eta trabak egon, eta bai, gustora gatozena. Oso ondo. Ondo, ere! Gabiz apur bat antolatzen, korrika pasatu behar dan bihurgunetan geratu, indikatzeko nundidan, eta gero zirkulazioa geratzeko. Ez omen dauz horren testimunik horre geratzen, gure beharra daukie. Eta atzemuz doa lana, ondo? Ondo, hasi da oiala ordu erdi edo lan, eta orain apur bat oztuta, baina oso gustora. Zuma denbora gomo zaite lanean? Ez dakit bederatzi terdietan edo amarretan nolan gure lan amaitzen da, ez dakit amar terditan edo korrika badoan. Ez dakit bilboratza uste dugu. Lana ere ez da, ez? Ez, gustora egiten dugu. Oso gustora gabiz, gustora ambientea dago. Bai, bizikletarekin ikusten dozu atzea eta aurrean, lana ondo. Aurrean, eta gero betlok atxetik. Hola, ondo, eleante! Opa, txalo berela! Baratori! Jai bat, urtean zehar ikasin behar da, esaten dute ekako. Gaur, eta bihar ira, gaur ikasi, bihar erabili. Nik uste dut hori Gasteizen beharrezkoa esan.